jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz atsua. Eta gure pekaduak bakarrik eraman gaitzat betiko bizitzara. Isaías profetaren ikutik. Bai ederrak direla honen gainetan abestiaren oinak. Bakea aldarrikatzen du, zorionaren berri ematen du eta salbamena iragartzen. Sioni diotxo, zure jangoiko errege da, entzun zure zaintzaren oitua. Oiuka ari da, hoz irritzita guztiak batera. Bete begiz ikusten baitute, jauna Sionera itzultzen.
eta beste behin. Aita izango nau ni, eta semean izango dut nik gura. Eta berriro, lehen semea munduan zaharrazean aukera. Gurtu bezarte gura amoetuaren nahi guztia. Hau nazena?
hori gara gainera Roman hiri handi xamala da, ez da oso Roman oso zorido gero badu, handi xamala da, eta hori kalen metro arraro da, txona ezagutzen guztia, eta bat jendea metroan sartu eta ez da egiten apenas toki garnasa zegoen ere, denak ez ezagutzen. Ino este zen bat uste bali batzuk, kasi bilari bat ematen dugu. Eta bozina bat, entzun zuei, eta nahi bat egiten zen, beti bozina haitu da, bakarren batek salu bezeitua. Han izaten da, bozina asema dagoela, zure bideria. Eta, kentzeko baldi, edo, bezeko txoa asema edo, dana ezberdin. Horrekin ezagok oso polita da, baina voltatzen. Elkarrekin, bere ezagukea, eta elkarrekin osuratzen Jesusen jaiotza. Haien momentu berezia eta urkia guretzako. Alde batetik, gure, esan genezake, gure ederra hauek, gure tradizioak, gure usaldioak, gure ohiturak eta bizitzea gauza ederra dela. Gure ederrak, gabo kantak, basaketan jantziak, gote diren usarri dira guztik, oza, ilusioa eta kuideka organitzen dugu egunetan. Gure bihotzean oso gauza ederra da. Eta hemen areso, dira, jantzituzuen handi guztikin eta zer guztikin da oso, esakenetzare, tope berezik ematen zaiola eta gauza ederra da egunetan. Beste aldetik ere, egunetan, kristauntzako badu alako esai berezi bat maitasuna. Jesus elkarri dugun bezuri nagusiena hoxe baita. Elkar maita ezazue, nik maite izan zaituzte da bezala. Eta jainkoa gizone izan maite gaituelako. Eta nahi duelako satek bezala elkar maitatzen, elkarri dago zen. Horregatik, eskuzabatasuna, solidaridadea, elkartasuna, ezinbestekoa ditugu kristago egunetan. Akordatzea, gaixorik edoretaz, edo bakarrik edoretaz, edo triste edoretaz, edo premiazkoa ere ezkuteretaz, ezinbestekoa da guretzako. Elkartasun hori, maitasun hori ezinbestekoa dugu kristago. Eta, beste aldetik eta azkenik zukatzeko, gure jaunaren etorrera ari dira gogoan hartzen. Jainkoa gizone izan, misterio sobrenatural bat, febezko misterio bat, gure febeari alako indarra ematen diona. Eta gainera, guk ikusten dugu, esan ezagre, historikoki jainkoa izan kultura guztietan beti, norbaitek handia edo izugarria ikara ematen duena, boteretsua modu hortan imaginatu izan zen jangoikoa. Baina, gizakiok horako gizaki batek botere duenean, normalen modu hortan erabiltzen duelako. Beste gainetik jarritzeko beste eta ikusi besterik ez dugu mundua, ze gerrak eta ze sarraskiak eta ze borrokoak botere hori nola begira demostratzeko. Jainkoak bere handitasuna modu oso ezberdinak erakusten digu. Hau, jaio berri txikolatetan ikusten bere dugu jakoikoa. Nahi duelako bere modu guztian lehen esan zuena izan mantasuna. Ume jaio berri ikusita inor ez du ikara sentitzen. Maitasuna baizik. Unkitu egiten gaitu ume jaio berri txikiak. Eta hori nahi du jaikoak, bera maita dezaguna. Eta maitasuna zela gaitzala, gu denok elkar maitatzea. Egun ederrak izan ditzazuela guztiok, familin, herrin eta fedeau eta elkartasuna izinik. She
Ia eta obligatua izan zena, inbernuetara jaitsi hirugarren egunean hilen atetik piztu zena, zeruetara igo eta jainkoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biztiak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten Espiritu Santua, Eliza, Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Eta gure eskaria egiten.
Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenen gaizak eskaintzen dizkigu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu egituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun soran. Leon, gure ita santuarekin, Florentzio, gure atzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan dira gure eseriak. Meza, santuetan berezikin, Joseba Olazabal, Jose Saizar, Paulina Ansorna, Joaquin Etxarri eta Manuel Agustiza. Aritzazu zure aurpegiraren argitan. Errukizak izkiduaren guk guztiok betiko bizia egitzu dezagun. Jainkoaren mamariaren finako atxuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izatenean santuekin. Haiekin gure zentzagun Jesu Kristo zure serbiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko alduztikun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta entzun guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Eta zure gogoak eta zela, amaitu zure bizaren bakera,